Arratsaldeon Baionatik, maiatzaren 8 armistizioa, 75 urte munduko bigarren gerla bururatu zela, besta eguna, Europaren parte handi batean, hemen ere bai Ipar Euskal Herrian. Munduko bigarren gerlan, 1929-tik 55 65 milioi lagun hil ziren, gehienak zibilak, hauen artean 100 euskaldun. Jamatit Etxeberria 1922an sortu zen Baiorin, eta ongi gogoratzen du gerla, libro zegoen frantziarat ies egin zuen. Laneate joiteko alemanen dako, lanea joan eginin, ez dakit gero ze emaintzaltan zelan hinen gini, eta segure zera, le blokoz, lako emengo gazteria egiten zuzten. Hortako eskapatu ebenteik. Jamatit Frantziako marinaren xamoa itxasontzi untan ibili zen munduan barna. Ez nien lanik atzeman, gero hortako engaietea nintzen, zenta bilaun bainitin, eta engaieteak alamarin. 54ko martxoaren 27an Amerikarrek Miarritze eta Angelus suntsitu zituzten nahi gabe, alemanek okupatzen zuten aireportua desegin izan zutelarik. 155 lagun hil eta 250 kolpatu ziren. Armantzai ziarria, eta behatu dugu, bazien avionak, ez peut-être milaka, baina iziarrizki, pasatzen ziren, eta denbora ederakin. 12 urte terdinitin, nik, eta eskola emaileak eman gintuen, eta lurpean sartzeko. Enitzen zutik egiten al. Eta hori, pin-pan alde guzietaik tiroka izien, aireplana asko etorri zien, eta alde guzietai tiroka izien, eta jende guzia, antzen guzia, dena saltza lalurrian eman zen. Bazen hil bat, presuna bat hil bat, eta bertziak bazien kolpatu gake. Baionatik 400 kilometrotarat, Oradour-sur-Glane herri emblematikoa, 54ko ekainaren 10ean alemanek 650 lagun hil zituzten hemen, hauetatik 200 haurrak ziren. Jacqueline Pinet Baionarrak 89 urte ditu, eta bertan zegoen sarraskiaren egunean. C'était horrible. Beldurgarria izan zen, bere aita, ama eta amatxi hil zituzten naziek. Ils ont tué ma mère et ma grand-mère dans l'église. Emazteak bizirik errezituzten elizaren barnean, Jacquelinek 19 urte zituen eta 10 urteko anaiarekin salbatzea lortu zuten. On a eu la chance, parce que... Etxe batean ezkutatu ziren, aleman batek ikusi zituen eta alde egiteko agindu. Oinez ibili ziren orduan denbora luzean gaztelu batera heldu arte. Bertan, Robert Hebrasek hartu zituen sarraskiari buruzko liburu honen egilea, eta laguna handia da. On n'en pardonne pas. Jacquelinek ez du barkatzen eta gaurko alemanei buruz galdetzen zaiolarik erantzuna biziki argia da. Je les déteste. Gorroto ditu ez baitute sekulan barkamenik eskatu. Oh, je n'oublie jamais. Ez du ahazten eta 60 urte daramatza historia aipatzen, gazteek jakin dezaten eta horrelako bertze sarraskia saiesteko. Hilabete batzu geroago, 1954ko udan aliatuak Proventzan sartu ziren itxasotik eta gure Jamatit hantxe zegoen. Galdu ginen, untzi bat, denak laguna ginen, eta bost untzi ginen, beti elgarrekin ibiltzen ginela. Zenako guare neok ezpaitaki. Joan den urtahilean 75 urte bete ziren Auschwitzeko esterminazio eremua askatu zutela Errusiarrek, Baionako juduentzat urte muga mingarria, hemengo 60 judu eraman zituzten, rabinoa ere han hil zen, bi baizik ez ziren bizirik itzuli. Okupazio garaian naziek Frantziako herritarrak lan egitera behartzen zituzten, batzuek ihes egiten zuten, eta Auschwitzerat eramaten zituzten, bertzeak bertze, Emilio Gutenegraz pandarra. Guekin heldu zen eskolat, eta baziren zelaian hiltzen zien, eta gue adina zuten, eta zelaitarrak zelaitarekin, eta
hasketarekin eta Lapurtarra Auschwitzen hil zen 1954ko ekainean, askapena baino 7 hilabete lehenago, 21 urte zituen. Eskapatu ziren lehenik, hemendik. Batzua ziren beti zonbait eskapatzen zirenak hemendik hat, edo handikunat. Zoin ziren hemendik eskapatzen zirenak hat, edo handikunat heldu. Etzen beti aixe jakitia. Espainiak ez zuen munduko bigarren gerlan parte hartu, baina hegoaldeko euskaldun batzuek bai, Gernika bataioia etxetik urrun borrokatu zen Frantzia askatzen laguntzeko. Agirrek bazituen gudariak hemen, ieslari bezala, eien artean ene aita ere, eta Kepa Ordoki eien buru. Apirilaren 14ean 6 eguneko borroka hasi zuten lur muturau askatzeko, bertan Alemaniako 4.000 soldatu zeuden oraindik. Behar zen hori libratu. Bortzo gudari hil eta asko zauritu ziren, lurraldea askatzean gudariek ikurrina eman zuten bunker baten gainean. Puente de Graveko borrokan ere parte hartu zuen Jamatit Etxeberriak Frantziako marinarekin itsasotik borrokatu ziren, Bordeleko portuaren sartzean ziren minak minatzen eta kentzen zituzten. Estena zetzien pasatzen al, baginen nanator. Beldurtzen gira, Ikusten ginuen, lurra eta zera, pinoak, arbolak, eta memento atez bazen eta alemanak, kukutiak, besta zelkoatiak ginen. Okupazio lehen egunean aleman bat hil zen istripuz Donibanelo izunen lehen biktima izan zen. Jendek erraiten zuten, azkenean alemanak berba indartsuak dira, baina nahiak ere hiltzen aldira. Alere bortzurtez alemanak izan ziren nagusi. Bakotxa mila zan, eta denak isil eta biribil, eta rekizizionatzen ziuzten, alimale, ahontze. Ez auto sentiture ez bai ginoen, nahi ginoen eta giateko. Haina gozek ez ginoen, etxean biltzen baitzen laurari etxetan. Jakiten alzu, memento txagatziela gerla demorakoak. Eta bai alemanen legeak eta murrizketak jasan baizituzten. Amajointak entzinet, zinuen eta argi behar. Bortzurte ilunen ondotik, 58 maiatzaren 8an, gerla bukatu zen. Parteto ziela ebesta. Gazte ginen gure, baina ez ginuen parteik besta. Aginin aski, eta kontent oso hini maigira. Maiatzaren 8a gogoratzeko eguna.